A di San Graviela, aita Donostia jaso zuen, beran edo berako gazteren bat omentzen edo, gaur berako ordezkaririk badugu hemen inguruntan. Eta humorezko kantua da, horrari dira solasean bi emakume, elkarreri ja adina pasatzen note ari zaian ezkontzeko eta senargairik aurkitzen ez dutela eta horren inguruko humorezko kantu bat. Adi San Graviela, zenbat urte ditugun, hogeita hamasei, nik gehiapaditun. Baldin oraingo txandan, ezkontzen ez pagaitun, geren biziguziko neska zartu gaitun. Nereak oita malau ditun honezkero, baina neska zartzerik ez dinat espero. Mutilak ezkontzeko, hain zebiltzen behero, behintzak nipat izkinat zazpi zapatero. Nik ere bat izkinat lau txikiat zailen, zazpi barkillero eta bi piper saltzailen. Eta gainera hiru kale garbitzaile, bi kabo primero eta lau arpaiotzaile. Nere bizin moduaz nion ernegatzen, mutil guztokorikan ez dina pilatzen. Gorputza hasi zaidan pixka bat orpetzen, neska zarra naizena zidaten igartzen. Soinekorik onena egin dinat jantzi, gainera eskutikan sombrillata guzi. Oingo mutil gaziak hainbeste malezi, ni ikusi orduko ziazten igesi. Oso itxusia den neska zarri zenan, aditu gutxarekin hartzen dinak pena. Orain edukirikan sasoirik onena, hau da lastimagarri gu bilo gaudena. Hau da lastimagarri gu bilo gaudena.